Bueno, atzalde hon danoi, merzi tortearen, honera zegoen lixaz, bai, bakiak bestelan, plaxan ondo ongo sinetenela, eskerriaz otortearen lan dutik. Bueno, gaur, Josu Zabalagarria eta etorri asko, bera pedagogure, esan bideu, Deustuko Unibertsitatean hezkuntza zientzietan, lizentziaduna da, eta esan bideu, bai, hainbat karri ukira bela, dekanor, dixanda, dekanotzi bebai, baina gaur egon, Deustuko Unibertsitatean hezkuntza zaileko katedraduna ide. Aipatu bideu batxe be, beran ikerkuntzi be, oso zabala izan dela. Bueno, gupiskat moztun gau. Eta esnik esan gotzuet, beran ikerketa taldik, lan etxen da bela, gizarte inklusibu eta pertsonen bizikalitatea sustatzeko gizarte eta hezkuntza estrategiak aztertzen da bela. Batxe be, aipatu bideu batxe be, Europako proiektutan be, adibidez, H20 enuen be, ikertzaile nagusi izan dela. Batxe be, eta hau ja, amaitzeko be, bai. Esango, geure lehen dakaxan, presidentin, hasieretako ikasle izan zenela. Eta batxo, aipatu bireu, lehenlogak urala, Deustuko Unibertsitateetik etortu nana. Lortureu, porfin bat etortu, eta gaina ondarrotarra. Orduan, Josu, nahi zunin? Venga, eskarri asko. Eta, eh? Bueno, ondarrotar gixau, baraz, Deustun, eh? Elkarreko us gixauak. Baraz, baraz, ideak eseneku eta gixau, gixau, baraz. Bueno, eskarri asko gomidapenatik, Eduardo, eskarri asko honetik eta dene etortearen eta guantzatearen. Ia tarte hona pasatzen duen, bai. Euskara bature pasakot, bizkate zertzeko, bueno, kostako azta. Batzuei arpilea batute euskara batu itxe. Kostako azta, ez dutza, ez dutza. Beti esatio, ez dut ezten ez, euskara itxezute ez dut nik umie eta txakurrai ondorek euskari. Barruti burtetan denak, ez? Bueno, guazen, guazen aztea. Bueno, a ber, lehenengo, ez da, biografia apurat edo, bueno, aurkesteko edo, bueno, batzuk ezagutzen dauzu eta zeu gido, ez dezu, baina, bueno, ba, ondarrotarra, ondarruko, bueno, nik Gernikan jasuna, ze hor guten puran Gernikan eguen kliniki, baina ondarrotarra, erdi azterrikarra, erdi ondarrotarra, eta erte bertan ikasitzako, ba, lau urteaz, ako, bueno, batu gero engolatu. Ako Zubizar sortu horretik egon zen Kresalako lokaletan aurtzaindegi bat, zintzen lau urteaz, gero mojetan bost urteaz, gero eskola pezkan horrondun lau urte, Dolorentza eta kompainiaz, ezagutzen duzunok, eta gero Txomiagerri ikastoli zabaldu edin antxe beste lau urte, gero institutun, beste lau urte, eta gero Deustuko Unibertsitatean, ba, bizitza guzti, eta jarraitzot, jesuitxakin. Ez naz, jesuitxi, inoiz galtu izazte, jesuitxi izaz da, beste. Ez naz, ez dagat asmoik. Atxe naz, baina mutilbiren atxe, ez padre beste sentidu. Eta hoxe. Bueno, egin duen hoxe lehen aipatu dena pedagogian lizentziatura, eta gero lortu nuen Eusko Jaurlaritzako beka bat, tesi doktora deitu lau urtetan, eta gero handik aurrera jarraitu nuen. Eta, bueno, apurat, pare bat gauza aipatzeko, oroitzapen badaukat, Eduardokin zerrikusia daukana, goratzen dut, bai, ondela urte batzuk, institutuan gondela, bueno, oroitzapena da, gero oroitzapena behar, gero egia beste goazat izan ditik, bai, nire daukan oroitzapena hausia da, ez? Eta goratzen dut, Eduardok, momentu baten, bazukala, bueno, ez dakit, galdera dekin zuela, haber, Ilarriaren fasek, zerrikusia zeukaten, goratzen duaren dela pio bat urte instituan, umen jaiotza datekin egunekin, ez? Eta esan, ilarria betea dagoen ume gehiago jasotzen direla, eta horrelakoak. Eta garai, goratzen dut, gara hartan, Eduardo behiratu zenuela datua, ez dakit nondik atera zen egiten uste, datu batzuk erbentzan egoitzapen hori da. Ikusteko egiaztatzeko ea hori egia den, ez? Eta datuek erakutzi dizuten, ba, ez ez zuen, txegoen ikusiko dugu. Apura hain moro, gauza da, atzera behiratzen duanea, eta goratzen duanean, haber, zen momentudan izan duen ikerkuntzarekin olako ez, bueno, ba, pike edo motivazioa apuratero, horixe goratzen dut. Eta gero, ikaston elkartekin egizu, bueno, ba, partekatu duen, eta ibinintzen proiektu bat. Umen jaiotza eta ilargi zikloen arteko erlazio edo kionez,
Ba, zeuri igual entzuna dukazu ez, jendeak batzuk esate dute oraindik, ez? Ba, bai, ba, bai, ilargi betea dagoen umeia jartzen dira, eta bueno, eta hau izala, hau adibidea besterik ez da, baina adibidea besterik ez, eta honekin esan nahi duena da askotan, hezkuntzan izaten ditula honelako hainbat sineskeria. Sineskeria, edo, bueno, hor dauden gauzak, eta beno, ba, kasuntan bezala ba, egiaztatu egin barriela. Eta hori izango da mezua azkenean, saio honetan. Kasu honetan, sinestea, herri uste badela, zabala, irauten dute, iraungo du baita. Honek, ikerketa batzuk, erakutsi edo, bueno, erakutsi baino gehiago iradoki izan dute, ba, egon daitekela harremanen bat, baina ikerketa horiek metodologikoki oso ahula dira eta ez dute indarrik, ez? Ikerketak serioago egin izan direnean, diseinu hobe gaurekin egin izan direnean, eta esate baterako horra agertzen den artikulu hortan, ikerketa hortan, 20 urtetan, 70 milioi ume noiz jaio diren begiratuta, ikusi izan da ez daukala zer ikusirik, ez? Baina begiratu egin behar da. Baina hala ere jarraitzen du, ez? Eta zehati jarraitzen du, zehati gezurra izanek zehati jarraitzen du, eta hor batago batez ere hausia, ez? Baiestapen joera hori, ez? Uste dugunean zerbait erabaten dela, horre baldintzatzen du gure begirada. Ez bakarrik pentsamentua, begirada, arretan jartzen dugun, zer gogoratzen dugun, zer gogoratzen ez dugun, eta horre baldintzatzen du. Tamalez hezkuntzan askotan gertatzen da. Baiestapen joera honek eramaten gaituela, ba, hoxe, ba, sinesmen batzu mantentzera eta hoxe. Bueno, anedota da besterik, ez da, baina anetzako, bueno, askotan gogoratu izan duela, ez. Gero, nire lehenengo ikerketa, ez dakit, esperientzi garrantzitu nireako eta gaurkoarekin zerikusi daukana izan zen, bueno, kolaborazio bat Bizkaiko ikastolen elkartearekin, Euskal Herriko ikastolen elkartearekin, no, biekin zan batez ere, nire arregikin, ez da izauten duzu, nire berritxuarra, nire arregi, nireaz, eta gero Maria Galdeano eta Manu Horrekotxea da zuen dena, bueno, gauza da horren dela urte batzuk, horren dela, eta marrurte, ez da gitzen bat urte, Bizkaiko ikastolen elkartea hasi zen egiten, ikastolen gaitasunen kanpo evaluazio bat. Baina hau izan zen, ez dakit, bueno, igual ez dira 30 urte, baina 25 urte bai. Bueno, aspaldi baten, hasi zen ikasleen elkartea kanpo ebaluazioa egiten, kanpo ebaluazioa ikasleen gaitasunena. Azkenean, lenguarekin dauka zer ikusia, egiaztatzeko, ikusteko benetan, era sinesgarri batetan, ze lortzen den, ze lortzen ez den, gaitasuna, bueno, gaitasunak, helburuak, edukiak, ikasteren emaitza berdin zaite, gaztelaniazko kompetentziaz objektiboz berdin zaiz, nola deitzen dugun, hori pedagogoen eztabaida horiek alde batera utzita. Hoxe, eta kanpo ebaluazio baten egiten hasi zen, nik hor parte hartu nuen, batez ere datuen prozesamenduan eta analizitan, eta nireakin da, hoxe. Eta, bueno, kanpo ebaluazio hori, ikastoleak, beraiegun ikastoleak, elkarteak, berak zehaztutako helburu eduki eta gaitasunekin egin zan, honekin esan edo nada barrutik sortutako gauza bat izan zela. Ikastoleetatik barrutik sortutako premia bat ikusten zan, ba, behar zela, uixez, ba, ba, eguneroko edo ebaluazioaz aparte, kalifikazio sistemaz aparte, ba, premia bat zegoela zerbait baliozkoagoa edo seguruagoa edo sinesgarriagoa neurketa batzuk egiteko, ez gero erabakiak hartzeko eta hobekuntzak egiteko. Ikastoletako bertako adituak izan ziren, adiezleak zehaztu ziren, erabaki zutenak nola neurketeak, nola neurtu matematika gaitasuna, nola neurtu zientzia gaitasuna, bertako barruko adituak izan ziren, eta saiatu ziren neurketak era estandarizatu batean, era denontzako berdin egiten ikastola guztietan, konparagarriak izateko datuak, konparagarriak, ikastolen artean eta konparagarriak momentu desberdinetan denboran zehar. Eta helburua ezan publizitatea egitea, helburua ezan inor zigortzea, helburua ezan hobekuntza planak egitea. Eta horrekin lortuta lehia saihestuz, hau garrantzituan egitzatik lehia aukera gertuko dena, ikastetxen arteko lehia saihestuz. Ebaluazioa elitzatek izan behar, nire usaz bintzat, da jente askoren ustez,
eta hezkuntza ikerkuntza elitak izan behar ikastetxen arteko kompetentzia leia suspertzeko batzuen gertatzen den bezala, ez? Hobekuntza planak egiteko eta beno, gari hartan PISA, ez egoen PISA nagusitu 2000 garrantu urtean uste hasi zela, eta ebaluazio diagnostikoa gara ipatu ezagutuko guz baskok, ez? Ebaluazio diagnostikoa, esan hasi, esan ez dizitzen. Bueno, hemendik, hau izan zen nolabait nire bizitza meitzat proto-ebaluazio diagnostikoa edo ebaluazio diagnostikoa horretik edo hasiera. Ez dakit benetan horrela esan dabe nire bizitza meitzat nire kosmosean da horrelaxe izan zen, ez? Eta esperientzia oso ona, oso potentea, eta hau izan zen lehenengo esperientzia. Gero, urte batzu beranago sortu zen ebaluazio, bueno, sortu zen ISEI, Euskal Hezkuntza Saileko ikerkuntzarako eta ebaluazioko institutua, eta hauek egiten dute ebaluazio diagnostikoa. Nik uste handi datorrela, neurri handi baten. Eta ebaluazio diagnostiko hori guztien duzen bezala, errolda ebaluazio bada. Ezagutuko zue, asko egintzu den izango zue, bai lehen hezkuntzako laugarren mailan egiten da, DBH-ko bigarren mailan egiten da, eta errolda ebaluazio bada. Ikasle guztiekin egiten da, Euskal Erkidegoko ikasle guztiek egiten da. Ez Euskal Erkidegoan barrik, Espainia osoan egiten da ebaluazio, bai? Baina Euskal Erkidegoan askoz baliabide gehiago erabiltzen dira. Ez dago beste erkidego bat horren beste baliabide erabiltzen duenik ebaluazio honetan. Eta, bueno, lehen ikusi dituen gauza asko mantentzen dira, baina askoz baliabide gehiagokin. Garai hartan, biek egiten zuen ebaluazio hartan, ibiltzen zen hori, nire, ni datuen prestaketa egiten, txostenak prestatzen, Maria Gela laukatu ginen gauza hori egiten. Eta gaur egun ebaluazio diagnostikoa, ISEI biek egiten du, eta, bueno, tropa potente dukate, talde teknikari, ondartuaren bat ez, tarte, egiten dut ez. Eta gaitasunan neurtzen dituzte, hauen esan behar baita, kolaboratzen duela ISEI-bekin eta ISEI-beko batzorre zientifikoan dago, nik uste sortu zenetik jarraitzen dugu. Hor, eta ISEI-bek neurketa asko egiten du, gauz asko sinpletuko ditut gauza, baina batez ere gaitasunan neurtzen dituzte, gaitasun matematikoa, irakurteko gaitasuna, euskeraz, gaztelaniaz, ingelesa hizkuntza, gaitasun zientifikoa, eta oso garrantzitsua dena baita, saiatzen dira neurtzen, ikastetxetako familien indize sozioekonomikoa kulturala, ISEKA, batzuk ezagutuko duzue, baina asko errepikatuko, oso kontu garrantzitsua da, familien ISEKA, familien ikastetxetako familien indize sozioekonomikoa eta kulturala, bai? ISEKA hori neurtzeko, ISEKA aspaldian famatua eginda, horrein egon den Eusko Jaurlaritzak hezkuntza sailak izan duen politika honengatik ikastetxe ISEK baxuko familientzako kupo batzu mantentzen, ezagutuko zuentzun izango zuen politika mantentzeko, bermatzeko auzo guztietan, distritu guztietan, ISEK baxuko familie guztiera aukatela aukera bera ikastetxea aukeratzeko, hortarako egin duten neurketa batzuk, eta begiratzen dena izaten abatez ere zein den ikastetxeko gurasoen lanbidea, ikasketa maila, eta baliabide, kultur baliabideak, eta hezkuntza baliabidea, familiana behar zer dagoen, neurtzen da, analiziak egiteko, eta ondaz egiteko dugu, ikusiko dugu. Horentz, azmio hartu behar, ebaluazio diagnostikoa metodologikoki oso sendoa dela, teknikoki ikuspuntu psikometriko batetik oso baliozkoa, oso fidagarria, oso ondo neurtzen dituzte gaitasunak. Eta, hoxe, errolda ebaluazio dira, populazio oso aztertzen da, orduan, hortik ateratzen dira, sinetzi beharko da. Oso fidagarria da, oso izugarrizko informazio baliozkoa da. Eta, arlo askotan gertatzen bezala pena da, baina ebaluazioan konstante bada, emaitzen irakurketa partzialak agertzen dira, komunikabide batzuen eta desberdinik aldetik, alderdi politikari batzuen aldetik, eta pertsonen pena bada, baina hezkuntza, ikerkuntza eta ebaluazioan hau ere konstante bada, irakurketa partzialak eta erabilera ezegokiak. Askotan gertatzen dira. Orduan, bieko ebaluazio batetik, Eusko Jaurlaritzak egiten du ebaluazioa, hezkuntzaren ebaluazioa dinostia bestetik, eta beste ebaluazio handi bat PISA deitzen den, entzuna izango duzua, nazio hartan egiten den ebaluazio handi bat,
aurrekoaren oso oso antzekoa da eta bueno, hau ez da rolde ebaluazio bat, hau ebaluazio laginketa ebaluazio bada, baina egiten da hainbat lurraldetan egiten da eta azkenean ez da 2018an oso 700.000 bat ikasle ebaluatu zituztela. Orduan kotxe mendera ateratzen dena baina serio hartu behar dugu. Oso 2022an parkaz. Eta hiru gauza neurtzen dituzte. Gero ikusiko dugu ze ondorio ateratzen diren eta ze ikasi dezakegun hemendi, bai? Eta baina hemen neurtzen dutena batez ere dira helburuen lorpena, gaitasunen lorpena, matematika, irakurketa, zientzia, jarrerak, ongizatea, bai? Helburuak hezkuntza emaitzak esaten dugunean ez dira bakarrik akademiko hutsak, ikasleen ongizatea eta bueno, eta gaitasun sozioemozional batzuk ere hor tarteke biltzen dira, ez? Bueno, baina orduan neurtzen du, PISA neurtzen du ikasleak ze ikasi duten, bai? Neurtzen du ikastetxeak zer egin duen eta neurtzen du familiak zer egin duen, familia nola dagoen edo familia ze egoeratan dagoen, bai? Horixe ulertzeko, ikusiko duen bezala, bueno, ba, ikasleak lortzen duen handi dator, ez? Eta zen neurritan dator familiatik, zen neurritan dator ikastetxearen kalitatetik, eta bueno, holako ebaluazio handi bada. Bueno, ebaluazio guzti, eta hemen ere, irakurketa erabilera politiko ez egoki asko. Ez dakitu ikusi duzuen, baina nik izan dut aukera hezkuntza arloko arduradunekin hitz egiteko inoiz, ba, PISAko emaitzak ateratzen direna, eta oso txarto pasatzen dute, ze bai, komunikabide batzu, momentu batzuan, erabilera oso traketzak, oso maltzurrak edo. Batzutan, sinzgaitza da, ze irakurketa aldrebes egiten duten, ez, datuen, kalte egiteko edo bere, bueno, instrumentalizazioa, ez, askotan, arloskotan gertatzen den bezan, ez. Bueno, eta horixe, orduan, bueno, eta hiru ebaluazio handi horietaz aparte, ja, badaramagu 60 urte, ikastetxeen eraginkortasunari buruzko ikerketa egiten. Hau da, ikerketa multzo bat, mundu mailan, hemen asko ezagutzen, baina mundu mailan 1966-tik egin izan dira hainbat ikerketa ulertzeko nondik datozen ikastetxeen arteko desberdintasunak, ulertzeko zergatik ikastetxe batzutuko ikasleek lortzen duten dituzen gaitasun batzuk eta beste batzuk ez. Hori ulertzeko egin izan dira hainbeste ikerketa. Eta ikerketa horietan milioika ikasle aztertu izan dituzte eta hainbeste herrialdetan. Estatu batutan hasi zen, baina gero zabaldu zen herrialde askotara, metodologia desberdinekin, ikusiko du, kualitatibo-kuantitatiboekin. Ben, orduan, mundu guzti horrek, ebaluazio diagnostikoak, PISAk, zer dino, zein da ikastetxeen emaitzen bariantzen artean ze faktorek dauka indarrik handian, zer da garrantzitsuena, nondi da desberdintasune handianak. Eta den ikerketa guztiek, behin eta berriro, era argian eta era trinkoan, erakusten dutena da, iseka dela faktorerik potentena, iseka da. Familiaren egoera, gurasoen, bueno, familiaren egoera nola neurtu, ba, gurasoen lanbidearen arabera, gurasoen ikasketa mailaren arabera, eta etxean dauden baliabideen arabera, bueno, horiek faktoriek dira ikasleen emaitza gehien baldintzatzen dutenak. Eta oso indartzuan, eta hori ikerketa guztiek esaten dute behin eta berri. Iseko hori da faktoriek garrantzitsuena. Esaten nahi zena tontak dira da. Jakina da, eta askotan esan da, baina batzutan badirudi gauza hauek askotan esan direlako, astu egin behar direla, eta jaz direla garrantzitsuak, eta parka, baina errealitatea hor dago, eta isekaren eragina hor dago. Eta garrantzi handia duka, batez ere ikuspuntu politiko batetik. Bueno, eta nola dakitori, gauzen ikustera, gauzen ulertzera apur bat, gauzen ikustera nola nondik ateratzen, zergatik estatu dut hain seguru iseka dela, familien egoera dela hain faktore garrantzitsua. Baina, bortarako, hemen daukazu, hau justu hau nuk atera nuen aurreko astean, hemen ikusten dituzuna dira 2018ko Espainiako ikastetxeak, puntuako itza da Espainiako ikastetxe bat, ez dira ikastetxe guztiak, baina 1000 eta piko ikastetxe 2018an, eta du ordenatuta, bai? Ezkerretik eskuinera, da, hau izango izateke bat ikastetxea, 2 eta 4 ikastetxe, bai? Eta vertikalean daukaguna da
matematiketako gaitasuna, ez da, bueno, ez da baita garri da, baina esate baterako ba, ikastetxe honek, ikusten duzue, lortu zuen, bueno, ikastetxeetako ikasleek lortu zuten batez beste, irurunda berrogetamar bat puntu, oso txartu. Bai? Ikastetxe honetako ikasleek ez dute gaitasun matematiko honik. Hauek ostera ba, oso ondo. Hemen, bueno, ez da baita garri da baita, baina erreferentzia dezala, pentsa dezakezue, 50 puntu izango liratekeela kurtso bat. Bai? Ez da zehatza esaten naizen, baina gutxi gora bera ideia bat izateko. Hau izango litzateke esate bezala, DBH biko datua dira hauek, DBH bi ebaluazio hori egin zenean, ikastetxe honetako ikasle zeukaten LH6ko, lehen hezkuntzako 6. mailako maila, eta hauek ostera zeukaten, DBH 2ko, DBH 4ko maila. Zelan ikastetxe desberdinak ikasle daukaten gaitasun matematiko oso desberdinak. Hemen azpimarratu nahi dudan gauza bakarra da, variantza, dantza, zarata, mugimendua, anistasuna. Ez daude dena berdin. Hemen desberdintasun izugarria daude, izugarriak. Ikusten oso ikastetxe batzuk ikasle daukaten maila oso baxua. Denok bizi izan dugu, ezagutu izan dugu, entzun izan dugu, somatu izan dugu, baina ben neurtzen da eta ondo neurtuta hauxe da realitatea. Anistasun izugarria. Eta ezin gara keixatu, ze Espainia ez da lekuri txarrena. Ikerketa bere egiten baduzu esat baterako Txilen, desberdintasun horrendik handiagoa da. Txilen argazia bateratzen badugu, Espainiako datuetan ikusten duzu apurat denetari dagoela, ez? Txilen argazia ateratzen dira batzu goian, erdian oso gutxi eta beste batzu behan. Izugarrizko segregazioa dagoelako. Txileko ikastetxeetan daude, esan dezagun, aberatzen ikastetxe onak eta pobren ikastetxe txarrak. Eta erdian gutxi. Espainian esate baterako ez da horren beste. Espainian erdian gehiago daude eta behan eta goian gutxiago daude. Segregazioa bada, baina ez da hain kezkagarria, baina kezkagarria da noski, baina ez hain dramatikoa, ez. Bueno, kontua da variantza dagoela, ikusten duzu variantza, bale? Eta azpimarratu, hau, zerrenda bada, hemen ezker eskuin ez dauka inongo esan nahirik. Ikastetxeak hor bota ditut eta horrela gatu dira, eta ikusten dugu zarata dagoela, ez. Zer gertatzen da, nola ulertu ezakegu zer gertatzen den. Ba, ulertzeko moduri potentena da, hauek ordenatzea. Bueno, gozien ikusten da nola, zertu, eta ze gertatzen da, ordenatzen baditugu izekaren arabera. Hau da, puntu beraiek dira, bakar-bakarrik zerrendaren zera jarraitu ordez, izekaren arabera ordenatuta, eta batean ikusten duzu, ez da? Baten ez dut, ostras, hemen azalpen badago, hemen, ez? Teoria badago zerbait. Izeka zer esan nahi duenek, hemen, puntu beraiek dira, esan dut, bakarri ja, hau ez da, lehenengo ikastetxea, bigarrena, hirugarrena, ez? Hemen egiten duguna ikusten dugu, hemen ezkerran ikusten dugu izek baxuko ikastetxeak. Hau, minus bi da estandarizatuko puntuazio bat, esan nahi du familia hauek, esan dezagun, oso pobrea direla. Zero izango litzateke erdi klasea. Hau, familia hauek dira, ez aberatzak ez pobreak. Erraz esateko, apur bat ondo daudenak eta aberatzen nahi baduzue. Eta apur bat pobrezian daudenak eta pobrezia larrian daudenak. Horrelako gauza bat. Ordenatuta. Eta hausia da razia. Puntuako itzoroi ikastetxe bada, puntuak ez dire ikasleak. Hau dira bina da sortzean, Espainiako ikastetxe, ez dire ikastetxe guztia, baina pisan parte hartu zuten ikastetxe guztia. Datuek inun kuriosi daukazue publikoa dira, mikrodatauek eskura daude. Excela jitzen nahi daudu zuen, sartzen zuten pisako OCD-ko horrean, eta jetzi aldean, nik hori segin. Eta ez daukaz duzu behar, baimen berezirik. Ikusten duzue, ez da? Karamenza ikusten dugu, hemen ikusten duguna da, joera bat, ikusten duzu joera hori. Hau, honi, estatistikan daitzen diegu, matematiketan, erregresio lerroa. Erregresio lerroa ditzen zaio, baina, konzeptu matematikoa zer, aparte, lerro berde hori denugu lortzen dugu, ez intuizio hori. Hori, gorantzadoa, ez gorantzadoa. Zenbat eta familiaren izeka altuagoa izan, zenbat da, ez da gondo esan da, aberatzagoa izaten, ez da bakarri diru kontu bat, baina, beno, ulertzeko, bai? Zenbat eta aberatzago, ikasletei betxein, matematika gaitasun, asko saltu dago, bai? Matematika jarri dut, irakurteko gaitasuna jartzen badut, antzeko ateratzen da, eta antzeko ateratzen da. Baina ikusten duzu joera, bai? Eta, beno. Eta hau, entzuteaz,
aspertuta gaude, eta ni irutzen zaidana da azken urtetan, askotan entzun dugunez, ez diogu, baztertu egiten dugu, ez? Aspertuta gaudenez, eta dugu, askotan ezazu. Askotan esan du, baina hortxe jarritzen dago. Orduan ezin gara geratu, ezin dugu beste leku batera begiratu, ez? Bueno, eta hauxe, bueno, erabiliko den metafora analogia dezakiz izango litzatekeen da, hauxe. Ikusen duzuen eskatu hau, DBHB-ko, bueno, adimen artifizialakin egin dute, ez? Artu naz, olako txar-GPT deantzeko baten, esan dio, egirazu irudi bat, atera hauxe nahi, ez? Bueno, ez dut, denbora gehiago egin aterako nuken. Baina eskilara mekanikoaren ideia. Oda, neskatu honek, demagu neskatu honek oso gaitasun matematiko altua ditu, oso ona dela matematiketan neskau. Neskatu hau, DBHB, ama lagurteaz, ama lagurtekin, oso ona dela matematiketan. Goian dauden puntu egitariko bat dela. Hau aldatu, ez da ikastetxe bat, pertsona da, baina beno, oso emaitza hona ditu. Galdera da, zergatik. Zergatik, eta daturik ezagusten digutena da, neurri baten, familiaren bultzakada da, eskiaren mekanikoatik ematen dizun bultzakada. Eta lotu ezakezue lehenko erregezi lerrorekin. Orduan, zure familiak izek altuago baldin baduka, zure gurasoak ez dakiz zuzendariak badira enpresa batetan, biak badituzte goi mailako ikasketak, etxean ordenagailu asko badituzu, liburu asko badituzu. Eskiara, zure familia nolabait, bultzatzen du neskatu hori altura bateraino, eskiara bateraino. Esan nahi duz, askotan, batez ere posizio politikoa liberaletatik eta neoliberaletatik esaten, la kultura del esfuerzo, esentzune izango duzu, aleginaren kultura, la kultura del esfuerzo. Esaten, ez que ez, zuke bizitzen arrakastaz bat, ukazu lortzez bat duzu, ez duzu lortzen, alegin du ezarrelako behar beste. Hori bada, bueno, pentsamolde bat, eta honek erakusten diguna da, esetz, neurri handi batean, iritziko zara gorago doberago, zure familiak ematen dizun bultzakadaren arabera. Eta hor dut, hauxe da ideia, ez? Errebio zilda horri nolabait, eskiaren mekaniko hori xedala. Eta, bueno, atuak guztien duzu, izugarri oso indartzua dira, oso begibistakoa dira, hau, ez? Bueno, eta hoxe, karo, honek, ze, bueno, izugarrizu garrantzi dauka, ze hemen daukaguna da, azkenean, izardatzak esaten diguna da, hau, eskuntza sistema da, ez? Eta honek esaten diguna da, ikaslea eskuntza sistemara nondik sartzen den. Hau da, ikaslea familia pobre batetik badator, ikaslea sartzen da sisteman eskerretik. Familia aberaz batetik badator, sartzen da sisteman eskuinetik. Segun, nondik sartzen den eskumatik edo eskerretik, ateratzen da gorago edo beherago. Edo horrek esan nahi duena, sistema hori gertatzen den horrian, sistemari da, hizkuntza sistemari da, ezberdintasun sozialen belaunekin arteko transmisioa egiten. Hau da, ezkerretik sartzen dena, betik ateratzen da. Pobre sartzen bazara, gaitasun matematiko gutxi garatzen duzu. Ezageratzen da bile, gauza grisa dira, ni barinez didaktikoa ez erdegotan askotan. Baina hori xe, eta hori xe ezaten digu eskiara mekaniko horrek eta garantzu da. Bueno, kontutan hartzeko kontua da, eta hau xe da. Eta hau, nola zenbatzen da, nola, eskero, hemen ikusten duguna da, odei bat, ez, puntu odei bat, eta nola jarri diezaiokegu zenbaki bat indar horri. Eskiara mekaniko horrek ematen duen bultzaka da horiek, nola jarri zenbaki bat indar horri. Eta indar horri zenbaki bat jarteko egiten direnera, bueno, analizi mota asko egiten dira, baina bat funtzean egiten dena da, izaten dira erregresio analiziak eta funtzean egiten dena da. Ulertzeko, ez? Imaginazaz zuen, arreta jarriko du lehenko neskato horretan, bai? Bueno, neskatu, akaso honetan izango litzateke ikastetxe bat. Demagun ikastetxe bat hauxe dela. Lehen ikusi dugune mapa hortan, demagun ikastetxe bat egogula,
izak nahiko altuko familiak hartzen dituen ikastetxe bat, bai? Ikastetxe, maia altuko familiak hartzen dituen ikastetxe bat, eta goian dago matematiketan oso ona izan da, bai? Eta orduan, nola zenbatu bultzaka hori zenbatekoa izan den? Bueno, hori egiteko egiten duguna da, erregresio, lehenengo eta behin, baloratzen dugu zein den ikastetxe horren egoera, ez? Eta hori baloratzeko egiten duguna da konparatu konparatzen dugu hauxe. Hau da, bere desbidea behin izango litzateke. Hau izango litzateke Espainiako edo Euskal Erkidegoko batez bestekoa eta hemen dugu ikastetxe hau, ez? Ikastetxe hau dago, izan dezagun, normala baino askoz gorago. Eta hau zenbaki bada, magnitude bada, eta Espainiako batez bestekoa izaten da 500-800 uste dela, eta dago ez dakiz zenbat puntu gorago. Eta hori da ikastetxe horren desbidapena. Eta hor, proiektatzen dugu lehengo eskiaren mekanikoa, erregresio lerroa. Eta analiziaren oso komplexoa, baina funtzioan oso simplea da. Egiten duguna da, desbidapen hori, zatitu eta hori bi zatiak antzeman, baina somatu ditzakegu, ez? Alde batetik daukagu, nire esaten dugu dela ulertzen dugun bariantza. Alde batetik daukagu eskiara mekaniko honek, noraino igo hoi dituen, izek maionetako, familietako ikasleak edo ikastetxeak. Normalean, eskiara erregresio lerro horrek, eskiara mekaniko horrek, izeka hau denean, ikaslea bat nima duka bere aberrean, bere etiketan bat duka plus bat horrekin, eskiara mekaniko honek eramaten zaitu horraino. Eta igoera hau ulertzen dugu. Hau esango dugu dela, izekaren eragina, badakit zergatik iritzien horraino. Iritzi da, eskiara mekanikoa, izekak eramaten duelako horraino. Eta gero falta zaigu, gainontzeko beste hau, falta zaigu, ikusten duzue, ikastetxe hau, guk esperoko genuke onaino iristea, baina ikusten duzue gorago iristen dela. Espero duguna baino apurra gorago iristen dela. Horren bat irudi bat dela beste faktore batzuk, ez? Zeratik dago ikastetxea hain ondo, zeratik hain onak ikasle hauek matematiketan, izekagatik eta beste arrazoi batzuk batik. Beste arrazo horiek, izeka ez bada, ze faktore izango dira, pentsa dezakegu izan daitekela ikastetxearen lan ona, kasu honetan. Ikastetxearen kalitatea, irakasleen lana, izan daiteke gainontzeko, balio erantzia ditzen zaiona, baloran jabido, izan daiteke beste plusa ikastetxeak ematen diona. Baina, hause egiten da, ez puntu batekin, baizik eta mila puntukin errepikatzen da operazio bera, eta hori xe, eta egiten dena da, zatik eta, bat, letra kendu behar ditut, ez astu, ez zeman garantzirik letra horiei. Baina egiten dena da, zatik eta bat, egiten dena da, berdea zati beltza, eta honetzen zaio determinazio koefizientea, eta oso garantzitzua da. Hau da, ikastetxe bateko ikasleek asko ikasten badute, bai? Eta normala baino askoz gehiago lortzen dute, lorpenaren zein zati da familiak eman diona. Eta beltzaren zein zati da berdea. Eta zatik eta hori segiten da. Eta ikusten da, izena determinazio koefizientea, fatuma nola baita, ez? Eta zu jaiotzen zara famili batetan, zure guraso daukate lanbide bat, ikasketa maila batzuk, eta badurdein fatuma, ez? Nonbait batagola idatzita, zu seguruen igiritzko zara onaino. Eskiara mekaniko eramango zaitu onaino. Horren, idatzita dagoen edo balintzatuta, ez? Determinatuta dagoen zati berde hori ea zenbatekoa den. Eta zenbaketa hori egiten da, kalkuluak egiten dira, eta ze ateratzen da, ikusi ditugun leku guztioa idan, ateratzen dena da, behira bi gauza, apuratzera da, behak eta unitatea, honekin geratu gara, bai? Behak eta unitatea ikastetxea denean, hau da, hartzen dugunean, esate bat ereko, Espainiako mila ikastetxe hartzen dugunean, eta ikastetxeak eta konparatzen behitugu, aurkituko dugu beltzaren,
ehuneko 40 baino gehiago berdea dela. Zer esan, honek esan nahi du? Hasieran geneukan dantza hori, zarata hori, anistasun hori, ikastetxe batzuk gorago bestea berago, desberdintasun horien ehuneko 40 baino gehiago lotuta dago familien izekarekin. Lotuta dago. Aldre bez da izango. Hor kausalitatea joatekotan, izeketik eta, konplizioa esan daiteke, baina ez da gaitasunak ez du izeka balintzatzen. Umearen gaitasunak ez du gurasoen izeka balintzatzen, aldre bez da, noski, izan behar dez. Ehuneko 40 baino gehiago. Izugarria da. Izugarria da. Oso datu, nintzen bintzat, datu... Hori bai, esan dako, behak eta unitatea ikastetxea denean. Puntuak ikastetxea denean. Analizi bera egiten badugu puntuetan ikasleak jarrita, bainak ikasleak jarrita, ez mila puntukien behizik eta egun mila puntukien, basuagoa da, bai? Eguneko amarra, eguneko goeta bosta artean geratzen da. Baina, netzak hau da, datu igarriena eta ze indartzua den izekaren eragina matematik, bueno, gaitasunen gan, lorpen akademikoetan, ze potentzia daukan, ze dako, bera. Eta, bueno, nik esaten duena da azkenean, nola, hezkuntza sistemak jarraitzen duen, zoixe, belaunaldien arteko transmisio, desberdintasunen transmisio hortan parte hartzen du, sistemaren, bueno, berripik epan, jarraitzen du hortan, askotan, bueno, asko hitz egiten dugu, baina realitatea, hauxe da, gure sistema ari dela errepikatzen hori, ez da. Beno, eta gainontzeko variantza ikusi dugun goiko gorri hori, gainontzeko hau da, bueno, bale, esan diguzu ja, azaldu diguzu izekase garrantzia dukan, badara mazu ordu ere dinago izekaz hitz egiten, baina hongo dira beste faktore batzuk, eta ikerketak zer erakusten du, babegira, badaude beste faktore batzuk, identifikatu ditu beste faktore batzuk ikerkuntzan, eta, bueno, laburpen asko doen, ikustokoen duena da hause, Javier Murillok egin zuen liburu bateko 10 faktoren zerrenda. Bueno, Javier Murillo da, Madrileko Unibertsia Autonomoko ikerlari bat, ez da ginen rezagutzen duzuen, bueno, laguna, eta, nik uste duenek, umetan bogaboa gutxitan, pasate balda oporrak. Javier Murillok, bai, mundu pañuelo bat. Bai. Bai. Bueno, total. Izekaz aparte, ikerkuntza horiek milioika ikasle eta aztertu eta gero, zer eraginkortasun faktori identifikatu dituzte, da, zer da garrantzitsua? Zer da garrantzitsua lortzeko ikasle gehiago ikastea eta hobeto ikastea eta. Eta, bueno, laburpen asko daude, oso konplexo, baina Javierrek egin zuen 10 punturen laburpena, gustatu oso osona. Lehenengo faktorea, helburu partekatuak, irakasleen, batez ere irakasleen arteko adostasuna, irakasleen arteko taldelana eta orokorrean komunitate zentzua. Hori dagoen, bere ikusi dute ikastetxe batetan, helburuak partekatuta daudenean, eta konpromiso hori dagoenean, emaitzak hobeago izaten dira. Ez dira teoreetan sartzen, argazkiak ze esaten duen, datuek ze esaten duten, bai? Faktore bat. Beste faktore bat, hezkuntza lidergoa. Lidergoa, zuzendaritza. Zuzendaritza eta gehiago, baina zuzendaritza potentea denean, zuzendaritza berelan ondo egiten duenean, emaitzak hobeagoa dira. Eta ez da, teoria bat, ez da, sinesmen bat, hau da, datuak esaten dutela. Beste kontua da, zuzendaritza mantentzea, ze neketsua den, ze da den, da, bueno, esateko sistema publikoan, zelako zailtasunak dauden, zuzendaritza, inork ez du zuzendari esan nahi, bueno, jende asko ez du zuzendari esan nahi, eta zailtasunak zego, baina lidergoaren erlazioa emaitzekin izugarria da. Ez da uniko berroikoa lengua bezala, faktore hauen indarra asko zagulagoa da, baina ala ere, datuk ez da dute, badera. Zuzendaritzaren garrantzia. Gero, eskolako giroa, klima eskoloretzen diotena, giro dagoen jendea zen, horretan sentitzen dena eroso, gustora, lasai, gatazka gabe, seguru, gauza horiek, giro horrek ere, badauka erlazio zuzena, emaitza lorpenekin. Itxaropen altuak, eta hori ere betidanik, karriak azten genuenean, las expectativa, lehenpaktu, expectativa, eta badirudi askotan entzun dugulako garrantzaga dutela, eta ez.
itxaropen altuak espektatibak sinestea ikasleen potentzian, gaitasunengan, hori garrantzitsua horrek eragina duka. Bai? Eta irakasle bezala espektatiba eta itxaropen basoa ditugu, horri baldintzatzen dugu, ez? Hori da, profeziotu kumplio da deitzen diotena, ez? Zerbait sinesten baduzu, a ber, ez da zerbait sinesten baduzu gertako dela, hori fantasia bat, hori bakit hori horrela ez dela. Baina bada, profesionalok ikasle baten gaitasunengan konfiantza daukagunean, fede daukagunean, itxaropena daukagunean, gure aldetik gehiago jartzen dugu. Bai? Eta aukera gehiago izango ditu berak arrakasta izateko, bai? Ezin dugu bermatu noski, lortuko du edo ez, ezta? Baina irakasleon sinesmenek eragina daukate. Bai? Eragin grisa nahi baduzu, ez da eragin absolutua, baina eragina daukate, bai? Eta momenturen bate, bueno, deno nekatzen gara eta deno ditugu gure momentuak irakasle bezala, bai? Baina ikasle baten ganako, batzuren ganako espektatiba basua ditugunean eta hor geratzen garenean, kalte egiten diegu. Kalte egiten diogu, orokorrean, joera bezala, bai? Bueno, gero, kurrikulmaren kalitatea irakasun estrategia, baina ben bizkor jagun ez apur bat, ze badore, hau oso garrantzitua, jarraipena eta evaluazioa, evaluazio asko egitea, evaluazio urbilak egitea, feedback asko ematea, ikasleri zarritan esatea, zer dagoen egiten, zer gaizki, zer egin dezaken, eta bar, eta bar, eta bar. Zer gertatzen zaigu zein esaten akatzen nagusioan, eta neu ere bai, neu estatistiko klasetan angazartzen, neu ere egiten dut. Askotan, jarraipen, evaluazioan denbora gehiena izaten da akatzei buruz ez, eta porrotari buruzko evaluazio edo jarraipen izaten da, bueno, baina jarraipen evaluazioa lotuta dago baita emaitzekin. Erakunde ikaskuntza, hau da, aparentzako organizazional deitzen dena, erakunde ikaskuntza esan nahi du, ikastetxe batzuk, ikastetxeko osotasunean, gaitasun daukate ikastetxe bezala ikasteko, apur bat abstraktua da, baina ikastetxe batzutan, zerbait gertatzen denean, norbaitek hori ikusten du, norbaitek hortaz pentsatzen du, eta norbaitek zerbait egiten du, eta norbaitek zerbait ikasten du egiten duenari buruz. Badago, norbaitek esaten duenean, ez dauka zertan izan zuzendaria bakarrik, eta profesionalek, erakundeak pentsa egiten du, ikasteko gaitasun duka, erakunde batzu, ikastetxe batzu, gaitasun hori gehiago daukate, beste batzuk ez. Beste ikastetxe batzutan ez dago gaitasun hori. Gau ere, esan da bezala, lotuta dago, bai? Konpromiso eta implikazioa eta hezkuntza baliabideak. Hezkuntza baliabideak, orokorrean, baliabideak, pisu oso basua daukate. Pentsa dezakegu, jo, hezkuntza baliabideak izango guti izugarrizko pisu handia emaitzetan. Ez. Hezkuntza baliabideak pisu handia daukate, beste herrialde batzutan, bai? Joaten bazarete, ez dakit, Malira joaten bazarete, karo, Malin, bai, baliabide baukate garrantzia, ze Maliko ikastetxe batek ez du hormarik izango, ez dute jarlekurik izango, ez dute ordenagailurik izango, ordun bai, bai? Baina gure inguruan gutxienezko baliabideak ja saturazio puntu batera itxi gara orokorrean, eta gure inguruan baliabideen arteko desberdintasunek ez daukate horren besteko eraginik emaitzetan. Izan bai, erabilera dauka gehiago, bai? Eta gero, bueno, Javier Muñoz eta estatu baita atera zuten beste hau, ez da segunda eta da bestea, da faktores de ineficacia eskolar, ineficacia, hau da, eraginkortasun ezaren ezaugarriak, hau da. Aurrekoa, ikusi dituguna dira ikerketa, kuantitatiboa batez ere, bai? Aurrekoa zenbakiekin eginda dago, hau kualitatiboa da, elkarrezketekin eginda dago. Egin zuten, identifikatu Espainian zehar, ez eraginkorra ziren ikastetxe batzuk, arazoa zeuskaten, ez? Porrota kopuru altua, eta, bueno, ba, arazo handia zeuskaten ikastetxeak identifikatu, eta ikusi ze ezaugarri zeukaten, ez? Eta, bueno, azken ikusten dena, lehen ikusi ditugunak, baina beste, ez, bueno, negatiboan ikusite, baina hau ere kualitatibue bai estatzen da hori. Eta gero, bueno, hau, honekin erakutzen nahi dizuena da bakarri da, ikusten duzu hemen ikertzaia desberdinak, hemen daude faktoreak, lehen ikusi ditugun bezalako faktoreak, eta azpimarratu nahi dudan bezala da, dudan gauza bakarra parka da, desberdintasunak.
esan duguna da, ikertzaile batek, igual, aurkitzen du, ba, hau, effective learning, eta ez da doka 0.15 eragina berdin zaigu, kopuru bat, ez? Eta hemen, bueno, hau beste metrika baten dago, baina ikusten duzue zenbakiak ez direla beti berdinak, ez? 0.2 honek 16 hemen, esan nahi duena da, ikertzaile desberdinek erlazio desberdinak aurkitzen dituztela, bai? Grisak, bai? Eta aldakorrak, eh? Ez espero, ez da fizikan bezala, ba, fenomenoak izate dutela zenbaki bat beti berdina hezkuntzan, gauzak asko ezegonkorragoa dira, konplexoagoa dira, edo hemen ikusten duzu, eta esate baterako monitorin izan duguna ebaluazioa jarraipenaren eragina, jo, ba, Marzanok aurkitu zuen 0,3koa, Xieren 0,12koa, honek 60 bat, segundoa neurtzen duzun zu zen momentutan oso, bakar-bakarrik hau da gogoratzeko, ez da inerreza, ez da in simplea, ez da matematika tamales, ez da in, alas edo, entzat, nahiko zera da, bai? Eta nondira berrikuntzak, ez? Zene guzti gaur egun denok hezkuntzan pentsatzen dugunean daukagu beti gaude, ez? Berrikuntzekin, berrikuntza, innovazion, venga, innovazion, ABP, ez daki zer, Montessori, beste alaku, eta venga, berrikuntza. Non dago berrikuntza? Nik ez dut ikusten. Ez, berrikuntza. A ber, non dago? Ez da ikusten, denetan dago, baina bai. Berrikuntza, berrikuntza ez momentu, baina berez, berrikuntza ez da, nire ustez bintzat, ez da eraginkortasun faktore bat. Bai? Hau da, gauzak egiteko era aldatzearen, gauzak ez daukate zertan hobetu. Aldatzea, bueno, eta hemen ez da agertzen, bai, metodologia berriak, eta, bueno, baina nahiko, nizan ditza, nahiko zera da, ez? Berrikuntzan, da berrikuntza beharrezkoa da, baina batzutan, daukagu fede, apur bat, irrazionala, ez dakit, genua do, berrikuntzan. Bueno, honekin, mesua izango litzateke, berrikuntzan pentsatzen dugunean, ideia honen izango litzateke da pentsatzea biharreko metafora behar ezakegu. Gure helburua da bola usartzea egal baten, ez? Eta biharrean debekatuta dago bola zuzenean ikutzea. Ba, hezkuntzan antzeko zera gertatzen da. Hezkuntzan sarretan ez erreza izaten lidergoa hobetzea, edo gaztetxeko giroa hobetzea, edo zarretan ezin izaten dugu zuzenean ikutu. Eta berrikuntza erabiltzak egu, eta zarretan berrikuntzak egin, berrikuntzaren potentzia, berrikuntzaren balioa dago ikusi ditugun faktore horiek mugitzeko gaitasunean. Oda, berrikuntza bat, eraginkorra izango da lehen ikusi ditugun faktoriek ikutzen baditu. Ez da, berrikuntza berez, ez da, ez ona txarra. Berrikuntza, eta, bueno, literatura horrek, eta ikusi ditugun faktore zerrendaguketan, oso ondo egokiak izan aldirela berrikuntzan pentsatzen dugunean, eta berrikuntzaren diseinuan, berrikuntzaren ebaluazioan pentsatzean, ba hoxe. Pentsa dezagun berrikuntzak aldatu dezakela, eragin izan dezakela, bitartekaria jarri dut hor, baina jarri hau da beste hau da, eraginkortasun faktoriak. Gauzak aldatzen behitu, ez dakit, ABP orain, ez? Oso aprendizaje basaen problemas edo bolako sistemak oso modan do, desleku askotan. Bai, bueno, ABP edo hori Montessori hasizan horrekin orain dela ez dakit zenbat mila urte edo zenbat urte, baina orain guk deustun medikuntzan erabiltzen dugu ABP, lanbide ziketan erabiltzen da, eta leku askotan, ez? Oinarrizko lanbide heziketan ere bai, eta, bueno, berez ABP, ba, edo Montessori metoda bera, Montessori esan zuen eta eraginkorra da, bai, evidentzi gutxi dago. Evidentziak ez dago oso grisa dira. Zaiatu izan diren errelazionatzen Montessorien metodologia berriztatzaile bat eta emaitzak, ba, konexioa, bale? Pentsa dezagun eraginkortasun faktori eta pentsa dezagun berrikuntzak balio dezakela faktori horiek mugitzeko, eta gero faktori horiek, bueno, ba, dakiko lotuta godela emaitzekin.
eta esan dagoa, faktore horiek zaharrak izan arren eta aspertuta egon arren horiek entzuten, hor jarraitzen dute. Eta, ez dakit, nola baiteko edadismoa dago baita, ez? Eraginkortasun faktorekin, badirudi faktore batzuk aspaldikoak direlako eta askotan entzun ditugulako, ja, ez, parkatu baina ez, hor daude eta jarraitzen dute zehak izaten, eta danek ez dagoa zertan izan berria. Eta, bueno, hau uste dute, ja, badaramate, bueno, hau txan bakar-bakarrik argitzeko, hemen, hau errepentzioa ezala jarri baina, bakarrik argitzeko ikustituen ikerketa guztiak, gehienak izan dira zenbakidun ikerketak, ez da? Zenbakidun ikerketak eta ikerketa, bueno, positibistak, ez dakit hau merezi duen azaltzea, bueno, azaltzeko bakar-bakarrik ikerketa batzuk izaten direla, paradigma positiba deritzogunetik egiten direnak, hemen hau ere adimen artifizialekin egin dago igartena, ez? Bueno, esan, ikerketa batzuk egiten dira kanpotik. Esate baterako, PISA evaluazioa. PISA evaluazioa egiten denean, edo evaluazioa diagnostikoa egiten denean, nork egiten du evaluazioa diagnostikoa edo PISA evaluazioa? Kanpotar batek, ez? Kanpotarra izango izateken ez, hau imagina, hau da, aurreko artikulan azaltzen dute, arrainen bizitza ikertu nahi duen pertsona bat, ez? Eta arrainen bizitza ulertu nahi baduzu, arrainen bizitza ulertzeko modua da, kanpotik begiratzea. Uretan sartu gabe, apartetik, otzean, ez? Eta PISA-ko ebaluatzaileak ikastetxea etortzen direnean, edo ebaluazioa diagnostikoa, hoxe dira, ez? Kanpoko bizitariak, eta ia etortzen dira eskafandra batekin, ez? Ez kutsatzeko eta, ez? Ez bidatean, ez bestean, eta hoxe, ez? Apurate, hau da, paradigma positivista. Hau da, zientzia gogorren diseinu esperimentarak eta horti datorren tradizio hori eraman izan dugunean hezkuntzara, eta eramanten gaitu honetara, bai? Eta, bueno, da, ikerketa egiteko modu bat. Lehen ikusi ditugun ikerketa gehiena paradigma honetatik eginda dute. Eta da, modu bat. Baina badira beste paradigma batzu, batez ere bada paradigma interpretatiboa, eta paradigma interpretatiboa egiten duena da beste erabat. Ez hemen jarri dut egiten duena da horretan sartu, eta saiatu, ez du izango, arrain bat gehiago izaten, baina bai arrainen bizipena ulertzen, elkarrizketak eginak, behak eta partekatua, beste erabaten ikerketa eginaz. Baina, bueno, ezke hau ere egiten dugu, gure kasuan aipatzeko zan bakar-bakarrik, ari gara egiten ikerketa bat, oinarrizko lanbide ziketa eguruz, oinarrizko lanbide ziketa, lehena, nola hitzen ziren? PIF. Eta ZIP, hoize, Centro de Iniciación Profesional. Bueno, a ber, DBH, ez dakit, ezagutzen duzu oinarrizko lanbide heziketa? Hau da, DBH ezagutzen duzu deno, ez da? Derrigorrezko Bigarren Hezkuntza. Bueno, ba, Derrigorrezko Bigarren Hezkuntzan, ikasle batzu, nesbenka, bueno, institutuan badu gazu, ez? Hemen badago modul bat edo bi edo badu, ez? Ondarro institutuan, bueno, gauza, DBH-en, beti dira ikasle batzuk lortzen ez dutenak ezebez, ez? Ezebez. Hor dauzkazu DBH irun, ama, ez dira, errepikatu dute lehen hezkuntzan, errepikatu dute. Eta momentu batzutan, beraien egoera izaten da ezin eskoa. Eta ikusten da, ikasle hau ezin da hemen egon, Amerika atera behar da. Eta alternatik izaten da, oinarrezko lanbidezik eta formazioan profesional basika, lehenako izan, lehenako zipak. Eta hor ikasten, bueno, horra joaten dira, arazo oso ikasle komplexuak esaten da, honez? Komplexuak. Eta, batek esaten zidan bezala, batek bera, los que no quieren y los que no pueden, baina gero esaten zidan, mi problema es que se me juntan, esaten zidan, los que no quieren y los que no pueden. Eta, bueno, ya gozada. Eta hor ikasten dituzte, oinarrizko lanbide bat ikasten dute, bai? Desberdina daude, ez dakit hemen zein daukasun darro, baina izan daiteke txapai pintura, izan daiteke peluqueria, izan daiteke olako... Bera, eta, bueno, ikerketa ari gara egiten horri buruz, bai? Ze, bueno, eta gure kasuan ari gara ikerketa egiten alde batetik honela, eta elkarrizketak egin izan ditugu, bai gurasoekin, bai ikasleekin, bai irakasleekin, bai ikastetxean eta programen arduradunekin, elkarrizketak eginaz, eta apurat, honekin ez, eta gero aparte ari gara, beste aldagai batzuk ostera, honela negurtzen inkesten bidez, eta erazkoz kuantitatibo batetan. Zer gaur egun, bueno, gehienetan gomendatzen dena da, biak erabiltzea.
erabiltzea metodologia kualitatiboa, integratzea. Biak egitea, bai elkarrezketa, bai datu, zenbaki duen datuen analizia. Eta, listo, azken parte hau ez dut ondo josi aurrekoarekin, eta hoxe. Zergatik amaitze gunez, ja, bai? Bai. Hezkuntzan ikerketa egitea oso konplexua da, oso zaila da, erronka asko daude, zailtasun asko ditugu. Zailtasun artean badaude zailtasun metodologiko, epistemologiko eta bar, baina hezkuntzan baditu baita beste arazo batzuk, eta arazoetariko bat da, hau, bai? Irakasleon prestakuntza gabezia. Bai? Lehen hezkuntzako graduan, gustatu unibertsitate gehienetan, dago irakasgai bat, 6 kreditu. Hezkuntza ikerketa ikasteko. Oda, lehen hezkuntzako gradu, aurre hezkuntzako gradu amaitzen dugu, ikartzen ia jakin gabe. Plan berrietan uste du gehiago etorriko da uste metza bikoiztera goaz, baina horre jarraitzen dut arazo bat izaten. Eta nik uste hezkuntzan master bat egiten ez den bitartean, beharko litzateke zeurenik, ba ez dugu lortuko. Graduan sartzea, dena ez da sartzen. Eta gero beste arazo daukaguna da, baliabide gabezia. Zu pentsazazue, komunikabetean entzun dut, ez egiten diren dialdiak programa, ez dakit Europa, ez dakit zer, investigazioan, biomedika, 5.000 milioi, ingenieritzan, ez dakit zer, aparatu, 6.000 milioi, zenbaki ez zaten dabil, bai? Eta hezkuntzan? Eta kirkilak entzuten dira, ez? Hezkuntzan, ez dakit gugun, ez ebez. Pentsazazue, ze desoreka dagoen, Eusko Jaurlaritzako aurrekontuen zein zati erabiltzen den hezkuntzan, eta zein izango da uneko 30 edo ez dakit zenbat desaterren, ez? Baina diru asko erabiltzen da hezkuntza sisteman, ez? Hezkuntza sistema oso garesti daukagu, eta ondo, ez da, ez da. Baina, kontxo, bai, ikerkuntzan, esperoko genuke pareko proportzioa egotea, ez? Erabiltzea ikerkuntzan, eta, ez da, egunetik bat ere, ez da, bai? Zegoen, merezita ondo egiten ez dugulako, hori beste kontu bat da, baina ez da erabiltzen, bai? Eta hoxe. Eta gero, tamales, bai, manipulazio edo erabilera txar politiko asko, tamales, bai? Espainiaren kasuan, Euskadien zorren beste, baina Espainia maian esate baterako bat egizue, PP eta PSOE bitartean alderdia aldertzen den momentuan, gobernu aldatzen momentuan legia aldatzen dute. Hori desastre bada. Hori desastre bada zentzu, horrek lotute egoten eta bilera politiko txarroek ez. Eta hor dut, nire guztiak ze pasako da, Eusko Jaurlaritza baita hezkuntza saila ari da ikerkuntza suspertzen, eta programa bat jarri du Eusko Jaurlaritza, hezkuntza sailak eta bai Euskarriko Unibertsitatearekin, bai Deusturekin, bai Mondragoiko Unibertsitatearekin, bari gara ikerketa gehiago eta gehiago egiten, ekarpen txiki-txikia da, eta baina bai, hobetzen ari da, prestakuntza, irakasleen hasierako prestakuntza guztu hobetuko dela apuro baina gutxi, eta gero, hezkuntza lege berriak garrantzia handia ematen dio, ez horren beste ikerkuntzari, baina ebaluazioari, sistemaren ebaluazioari, bai? Eta daukagun lege berriak asko aldatuko duela hau, eta ebaluazio gehiago aldatuko dugu sistema bera, irakaslegoa, programak, eta gure denon lana, bai? Eta orokorrean, espero dut, evidentzietan oinarritutako erabaki gehiago hartzea. Eta epe luzean ze etorriko da, teoria berria jarri dut hemen, baina adimen artifiziala, eta hemen dator adimen artifiziala, eta hemen ere bai, bai? Eta badator, guk pentsa dezakegu nahi duguna, baina badatorai, ikasleak aspaldi ditetetza ez, adimen artifiziala erabiltzen, neuk erabiltu adimen artifiziala hemen gauza batzuk egiteko, eta ondo erabilita, ondo dago. Baina etorreko da, ikasleak adirera erabiltzen, irakazlea zaretenok, badakizu. Guri aurten esan dugut esateraterako, irakazle guztietako programetan jarri egin behar dugu, aderron hartzen dugun edo ez, adien artifizialakin egindako lanik. Jarriko dut baietz, ezkera bilik dute. Eta bakarra gari eroitzen dutenean, esan behar dutela, nola bilik duten, eta bar. Baina bitxikiri bezala, irakazlea zaretenok, egin aproba, eskatu adimen artifizialari ebaluatzeko lanen bat, ikusiko duzu ze ondo egiten duen. Geure lana, irakarle lana, hartzen duzu idazlan bat edo zein osoa. Ebaluatu zazu produktu hau, kontuta hartuta irizpide hausia eta hausia.
eta oso ondo egiten du. Eta bueno, eta orokorrean badator. Suposatzen dut hezkuntzara, hezkuntza izango da azken lekuetariko da, baina badator. Ez dakit izango bai, man. Izango du nintzat, hemen datorrela, bai? Datu asko daude, datua metatzen ari dira eta datoriek aztertuko dituzte. Eta hoxe, beste hoxe, ez. Igual bizkorri joan naz, baina... Bai, eta hon, ba, nazarezko. Venga, ba... Merte, Josu, onba gitzu, zetu gaten dan. Galderak, bai? Bota. Betiko latxeik, lara tauken mikrofonu, eta ez da guk entzuteko, sino que grabaten azelako, eta YouTube guk entzuteko galderi, bai, bai. Orduan, galderi egazue, esku alta, bai? Venga. Betiko latxeik, orduan, leo galderi nertzako. Ah, venga. Ikusi duena izekan eta grafikuk, bai. Guk horako bat alko honkein, desberdintzen ikastetxe publikuk, itunpekuk eta pribauk, eta ikusten da desberdintasunea. Antzeko. Ba, ez dago, aldorreunetan. Bai. Egin da, hartzen baduzue, sartzen, bueno, googleatzen baduzue, ISEI, eBay edo ebaluazioa donostikoa Googleen, idazten baduzue ebaluazioa donostikoa txostena, eta hor badu txosten batzuk, eta egin dute konparaketa, eta erlazioa oso antzekoa da. Erlazioa oso antzekoa da. ISEKak daukan eragina antzekoa da. Gertatzen dena normalean itunpeko esaten da, ez? Ikastetxe kontzertatuetan ISEK altuagoko familietako ikasleak joaten direla eta publikoetan baixo eta salbuespenekin, grisak beti, bai? Ze badira ikastetxe publikoak ISEK altuko, Bilbo inguruan badatzuko oso esagunak, ikastetxe publiko batzuetan ISEK altuko ikasleak ere joaten dira. Baina antzekoa da. Bai. Esteik? Neutak at. Bai, gota. Amen. Ah, bai, parra dira. Lehen, bueno, aziran ezazu, herri ezan, aero, ez daiz lanik deitzutza zu, rei. Atzen grot. Itargi xanfazina, eragina garrine. Bai. Niri hor torria ez da bururek gaur egun gero eta gesa entzuten dizen. Ez da hila zemate arteri herri esan eta zemate artikora ben evidentzisa, datutan evidentzisa bat. Bata da, jo, ezke gaur egun goikazlik gero eta maila bajoa bakarre. Eta gaina be, era orokor baten, ez bakarrik disiplina zehatz batean, orokorrin. Eta besti, egon, zein zen besti? Bueno, bizt hori bat. Akordaen bazta esango zut. Bale, esatetu bitxartien, ia bitxartien torbeatzu. Karo. Konparazio, zuk esaten usuna da, hoxe, belaunaldi berriak, bueno, belaunaldi berriak gaitasun batzuta maia basuagoa daukatela. Eta hori irakasaten dugu, abstrakzio gaitasun gutxiago daukatela. Bueno, karo. Konparaketa fidagarrieteko datuak konparagarriak izan beharko lirateke. Osa, beharko denuke neurketa bat, horrein dela hogeita maurte egindakoa, neurketa bat gaur egingo bat. Nik uste dut ez daukagula datu hori. Nik uste dut PISA-ko datuek eta ebaluazio diagnostiko datuak ikusten duzunean azken hogei urtetako bilakaera zein izan den, neurketa hori eta amintzat, nik uste dut ez dala jetzien. Pandemian bai. Pandemiak erakarri du jetziera, bai, polako piko nabarme, deno bizizan dugu, eta hori ikusten da. Eta gero, ez dakiguna, noiz berreskuratuko dugu. Baina orokorrean, horren arabera, ez dakit, PISA zizan 2000 garren urtean, eta teorikoki PISA-ren garapienan ikusi beharko denuke jetziera bat, ez? Eta nik uste dut ez dala horren besterako. Eta gero, nire iritzi pertsonal dauka, deno bezala, bizizan dugu da. Ni guztu da ez, eta beti esaten dira, desberdina dira. Gauza batzutan, igual, irakurteko egitasun, baina hori ez dago neurtuta, ez? Ez dago, datuekin ez, ez datera noan neure iritzia da. A ber, testu laburragoak irakurtzen dituzte, lehenago nekatzen dira, ez daukate asko irakurteko iturarik, eta zera, baina gero beste gauza batzutan, bueno, eta gauza hauetan, geuk, irakasle heldu bezala, zaharraz ez daterren, segurin badauzkagoa eta, ez, bai ez da benjo, erago da, nik
sinesmen hori baldin badaukat, nire ikaslea behiratzen dituanean, igual arreta gehiago jarriko dut, arazoa dituen edo, ez, mugak edo murriztapen duen ikasle hortan. Eta ni guztot hori asko hartatzen dela. Ni daki dela, ez dago... Gauza batzutan begibiztakoa da baietz, eh? Denbora gutxiago, ideia laburragoak, ideia laburragoak ez. Ez dute arreta horren beste denbora mantentzen, ez dute liburu bat irakurri asko horren beste denbora, baina gaitasunen olako jetziera nabarmen esanguratzu bat. Ez dut, ez dut, ez dut, ez dut, ez dut. Akorda ez da, besti. Bai. Irakasli xateko, bueno, listetan sartzeko bizun masterra, bai. Ba, ezke horrek isetako ez da ugal iso. Bai, manxo. Tramite utzera, ez? Bai. Azko esaten da beste gauza bai, bat. Bai. Ze iritziak azu horrei buruz? Hori argi dago ezet. A ber, hemen ez dago, nik uste horri buruzko datu eren bat badagoela, baina begibiztako da. Lehena kapa egiten zen, ez dakit euskara zen, zaten bai, kapa. Bai. Kapa zen gauza bat, azte burutan egiten zen gauza bat, mi kapeko irakasla izan naiz, eta bueno, izeko esiko zuzenen egiten garaian ardura duna, eta kapa oso mugatua zen, ez dakit zenbat zinan, 200 orduko prestaketa edo, eta gero kapa mundu guztiak egiten zuen. Kapean ez zegoen filtrorik, ez? Eta bueno, anedota bezala, esaterako Kanaria irribiltatik ateratzen ziren txarter hegaldiak Madrileko unibertsitate batera joateko kapa egitera, ez du esango ze unibertsitatera. Esan nahi du, desastre bat zen. Orain masterak egin segertatzen da, masterra nik uste unibertsitate, bueno, Euskal Unibertsitate Sistemako hiru unibertsitateok behintza, bai Euskal Herriko Unibertsitatea, bai Mondragoi, eta bai guztu nik usteot, masterra, klase ematen dut, eta esan, ba, nik esan dezaket, master hori prestakuntza serio ematen duela. Eta gero badauka beste gauza hon bat nire ustez, selektiboagoa da, esan edo, den kapa egiten zuen mundu guztiak eitearren. Gaur egun master egiten duenak pentsata egiten du. Bigarren hezkuntzako prestakuntza hor sartzen eta ja hori bada lehenengo filtro bat, bada eta nik uste hori ona dela. Edo prestakuntza bezala argi dago lehen bat izango ziren 200 ordu, gaur egun dira 1500 bat orduko prestakuntza, ordu hobeagoa da, bai. Eta nabaritzen dela uste dut, eh? Bai. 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 Horzasune, filtru edaukela kapak. Bai. Filtru masterra deuke, kapak ez eukan. Ja, bueno, kapa, bai. Masterrak. Bai. Ia sinik ala, enpermitiu... Claro. Bueno, Universidade Publiko nesta dago, karu. Universidade Publiko nesta ez... Bai, karu. Bai, karu. Bitxartin, biharra sinio zuen, oixe. Ia, bai, bai. Eta duztun, sartzeko, nota de korte... Potentik. Sa, bai. Baina, bueno, nota, sarrera nota hori altu izate, bueno, sistemintzako, a ber, pertsonantzako faena bada, eta kanpun gehatzen da antzako faena bada. Baina sistemintzako hona da. Hona izan lehiko. Ze, ikasle, irakasle hobiago guz gitxike. Bai, bueno, esaten, Finlandia hitz egiten daren ez, Finlandian, irakasle prestakuntza programetan sartzeko mosketan nota korteria oso altutiz. Eta, bueno, Finlandiako be jauzi iriz, eh? Finlandia be pisako datutan. Ez da dana... Da, agrize. Bai, bueno, bai. Hola, Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Hau kompetentziak, gaitasunak, lakoan, neurketa honetan, bai. Zu fededun zara? Bai. Bueno, neurtzen dan bai. Kompetentzia horrek, bai. Don neurtu biko bentuk esan irakaslio, bai. Ez gauzenak prestaute. Danok, neurtzen dabe, bene, oza, neurtzeko tresna, kompetentzia horrek neurtzeko tresni zein da, bat, eta bi. Aprobak eitzen dizenin, ba, PISA edo diagnostikun eta, bueno, nik esango tuaz anekdota da bi horrenak. Nik ikusi duten egin aprobak, zientzia arruun bentzat, ez da ben neurtzen, nire ustetan, zientziako kompetentzi.
irakurketako kompetentzi neurtzen dabe, da ondo eristen gazta, eh? Baina ez da dakixen edo ez, edo hartu da ben kompetentzia hori. Irakurketa eta, bueno, ni penstope bai porrotik handixen aurtxe duela, ulertzi ondo irakurketa. Anekdota modun izaten dut, diagnostiko horretan batzutan gero ikaslio jasotau diagnostiko horren zelan izen dizen gauzak, eta askotan geuri ez etozkoe, bueno, azkeneko batzarreko. Guk ipini genduzan nota hobik, ikasle honi, beste honi baino, eta ikusi diagnostiko horretan ba, kontrako erabakixez. Bi, sasoi baten pisakuk eta etortezinek eta diagnostikokuk ez tozkoen izten sartzen geletan. Da, egoten ginen irakasliok atin ez eskapateko umik, eta barun euro bakarrik. Baina, klaro, gure umik DBH-ekuk eutzin berdi. Eta oin, derrigortutegaz, irakasle bat edo bi zaintzen euteko. Egon begaz, leku baten ordenadora ez ikusteko, da eurak egoten di atzi. Bai. Ez dakit, feida garritasun... Logistika... Baina nik kostaitxeetan neurtzi kompetentzu. Bueno, igual, kostaitxen gazta ez, inventetxe. Bai. Atzetik aurrera zure azalpen egin dira, lehenengo hori askan kontu bai logistika, ez dakit logistika edo, bueno. A ber, pasatena da, a ber, erkidego desberdinetan, era desberdinetan itzen da hori, bai? Beste erkidego batzutan, eurak ikastetxeko irakaslitiz, aprobi pasaten dabenak, eta emaitzak sisteman sartzen dabenak. Bai? Eta, klar, hori be ez da bion do. Bueno, hori susuma garrisi esan daik, eta batzutan emaitzak urten izan dabe, emaitza, harri garrisak, ez? Bueno, baina bai, igual, hobetu lehik, seguru baitz, hobetu lehikela. Gero, bueno, lehenengo gazatu hende, a ber, bueno, gero, irakurteko gaitasunak, ulermen gaitasunak, baldintzatu dezakela, ikasle horrek erakutsi dezaken gaitasuna, seguru baietz, bai, hor, egoten dira. Baina, a ber, proba horiek nik ezagutzen duen horria meitzat, proba horiek irakasleak egindakoa dira, eh? Proba horiek ez dituzte, ez dakit nora esan, pedagogoek edo ez dakit norke egiten, eh? Obetu aldirela, seguru baietz, baina, jo, nik hor, ezke, joera dukat beti ikustea, baso erdi beteta. Jo, alduten egiten dute, erdi goren egiten dute. Orduan, perfektua sekulaz da izango, denontzako erabate egokia sekulaz da izango, baina nahiko ondo dago eta hobetzen ari da, eta ematen egun informazioa baliozkoa da. Habe, eta gero beste gauza garrantzitzu bat, oso garrantzitzu da. Ebaluazio diagnostikoak ezin du hartu irakasleren ebaluazioaren lekua. Orduan, ebaluazio diagnostikoa da, momentu labur batetan, kanpotar batek egiten duen proba mugatu bat. Orduan, banakako ikaslari dagokionez, ezin diogu balio gehiago eman, egunero ikasle horrekin dagoen irakasleak ikusi duetani baino. Eta ez da hori, politiko ez da hori asmoa, eh? Kanpoko ebaluazio bada, oso mugatua da, eta banakako mailan. Bai? Ebaluazio diagnostikoa den erabilgarritasuna eta balioa, datu agregatuetan dago, ez horren beste banakako emaitzetan. Orduan, bai, eta bai. Bueno, nik Iseiko jendeak esaten dena den leku askotan da, bueno, denetari dago, eh? Baina sarritan ikastetxe batzutako ebaluazioak gogor zorrotzagoak izaten dira, ebaluazioa diagnostikoko irizpide baino, eh? Denetari gertatzen da. Baina esan dagoa, nik banakako ikasleen egoera baten ebaluazio diagnostikoa eta etxeko ebaluazioen artean egon daitekeen desadostasun horri nioke garrantzi edo eta sinesgarritasun gehiago eman nioke gehiago, ikaslea gehiago ezagutzen duenari, a ber, bian artean aukeratu behar izateko eta baina ez dugu, ezin ditugu konparatu edo, ezin ditugu biak elkarren kontra jarri, ez dakit nola esan, ez da hortarako. Gauza desberdina dira. Ez da itxeran zuten baien. Bueno.
Bai, lasai, eta. Estatu Espainiarrean badago irakasleen ebaluaziorik? Ez. Ez, irakasleen ebaluazio da gauza bat, a ber, ez. Zerbait, unibertsitatean egiten da, unibertsitatean ebaluatzen gaituzte, baina, en fin, beste, hori beste un bateko. Ez, estatu batutan egiten da, beste leku batzuan egiten da, ingalartan egiten da beste leku batzuan. Portugalen egon da esperientzi bat, ez dakit entzun da ukazuen, Portugalen hasi dira egiten dira borte batzuk, hasi dira, hasi da ministeritza, hasi da irakasleak ebolatzen, uste dut, aurre eskuntzan, ez dakit, lehen da bigarren eskuntzan, bai, bai. Eta, bueno, esperientzi bat izan da, eta ministraren dimisioarekin amaitu du. Baina sartu behar gara hortan, sartu behar gara. Euskal Hezkuntza Legea dino irakasleak ebaluatu egin behar direla, eta garela, eta ebaluatu egin behar da. Bai? Ebaluatu ez du esan nahi, hori da, eske, urduri jartzen gara berehala, bai? Baina ebaluatzeak ez du esan nahi zigortzea, kaleratzea, ez ebolatzea da, atari da zu argazki bat, eta gozien ikustera zerrobetu daitekeen, eta hori xe da legeak esaten duen ebolazioa. Ebolazioa ez da sartuko nahi zure gelan, eta ez daki zergaiz egiten baduzu kaleratu egingo zaitu, ez da hori. Baina Espainian ez da egiten, ez da egiten. Oso garestia da, baina egingo da, hasiko gara. Josu, ze iritzi dakazu elkarteko hezkuntza lege berriaz? Iritzi profesionala, jaunerako edo zeo zertarako aloko duen? Nik ebaluazio partea ezagutzen du behiago, bai? Beste parte batzuk ez ditu ezagutzen. Legearen irakurri izan ditut, osari dut irakurri azteko, ez dut egin analizi. Zer bat, ebaluazioaren partearena, bai, ezagutzen dut apur bat gehiago. Eta nire ustez iritzi oso positiua. Batetik, badakit, erabateko adostasuna ez zelegon alderdi politikoen artean, ez da guztizkoa izan, baina, bueno, nahiko adostasun dago. Espainiako beste erkide batzukin konparatuz, Euskal Hezkuntza Legea lortu du nahiko, igual ez osotasunean, baina nahiko adostasuna dagoka, ez, azpian edo, bueno, baikorra, uste dut, ona izan ditekela, igual baita nahi kutsatuta nago, nahi, egonaz, hainbeste urte unibertsitatean kudeaketan dekano bezala, orokorrean kudeaketan dago edo ondor, bueno, eskertzen dut eta... Eta horrez gain, baso erdi beteta. Baso erdi beteta, oiz. Baso erdi beteta ikusteko joera duzu. Bai, bai, eta... Baina ikustot, ebaluazio arlotik oso ondo egin da dago. Lehen oso ondo egin da dago. Akaso, akatz bat izatekotan, bueno, ailegi izan behar dute, espektatibo altu egiak, nola izateko. Egon, gehiagizko, baina, bueno, gero iritziko ari izten garen puntura, nio. Baina, espektatibo lehen esan duena, ez? Goitik gehi behar dira. Eta beste arazo bateaz, nola ikusten duzu dikotomi hori, zentro publiko eta itunpekoen arteko, hori zer... Norutz joan beharko gineak edo joan beharko litzake sistema. Publiko benetan indartuz edo daraman dagoen joera... Bai, baina hori ja ez da... Ez da, baina baina baina. Jarrera iritzi politiko barioena da, gero bau gote iritzia, eh? Izeka oso... Zentro argi dago izeka ez daude... Familiak izeken arabera ez daude zentro itunpeko edo publikoen berdin banatuta. Horixe da. Orduan? Bai, bai. A ber, diru publikoarekin egiten diren gauzak jarraitu berute diru publikoren politikaren irizpidea bete behar dituzte egin dut esan. Orduan, bai, diru publikoare behitzen den momentuan, potere politikotik erabakitzen bada, berzentzu, positibo eta konstitu batetan, erabakitzen bada bardindu edo egin behar dela, izekaren banak eta zaren artean, nire guztot egin beharko dela. Haber, albadez era traumatikoa, eta zera, baina bai, ez da bidezkoa edo egokia edo, bai, segregazioa.
Dinaen, segregazioaren kontu hori, bueno, oso komplexua da. Oso komplexua da segregazioaren. Ze, garo, segregazioa prinzipio txarra da, denok eta orain hezkuntza zei ari da aleginak egiten, eta, bueno, eta koste ez, era, batzuan, mingarrian bere entzeko ere bai, segregazioa, bueno, ba, borrokatzen eta ari da, baina batzutan segregatuek ez dute nahi segregazioa maitzea. Bueno, komplexua. Baina ja, ez da ikerkuntza, ja, bai. Este. Bueno, ni gusto, despera. Bai. Gandera eres esparaz, ama ya ha hecho todo el mundo go, urdu. Vale. Eskerri asko jo zetorte arren. Eskerri asko zeuei. Eta...